Publikoaren hotsak eta oihuak entzuten ditu. Egin dudan lan guztiaren emaitza hor dut. Arrakasta izugarria lortu duen zirkoaren egilea naiz, eta horrek poz handia eragiten du niregan. Zintzilik nago, zirko ikuskizunera etorri den jendea alderantziz Kiribilduta daukat gorputza, baita nire sentimenduak ere. Urduri nago, txikitako oroitzapenak burura etortzen zaizkit. Mundua alderantziz ikusten dut, eta azken jauziaren aurretik, begiak itxi eta pentsatzen hasten naiz. Oroituz, nire txikitako etxeko atetik sartzen, amona ikusten dut. Amona, etorri zara. Kaixo nire irati maitea. Zertarako zaudenen? Zuretzako sorpresa prestatuta daukat. Zein? Zirkura joango gara. Nire lehenengo aldia zen, oso urduri nintzen, baina irrikitan nago. Lehenengo aldi hartan, zirkoa oso polita izan zen. Gauza eta pertsonaia pila bat ikusi nituen bertan. Paiazo barregarriak, trapezista harrigarriak eta malabarista ekilibristak zeuden. Amonarekin joan nintzen, eta biak oso pozik egon ginen. Zirkoan krispetak jan genituen ikustizuna ikusi bitartean. Gainera, animali asko zeuden, adibidez, lehoiak garagarriak, uxuak, tigrak eta elefanteak. Egun hartan desio asko sortu ziren zirkoa. Amona, zirko eskolara joan naiteke? Irati ez, hori ez da posible izango. Jo, Amona, mesedez. Ez irati, ez da posible. Ez egin txorakeriak eta puntatu gimnasia ritmikora. Bale, baina ezakit zer den hori. Gimnasia ritmikoa arintasuna behar den kirol bat da. Eta zirko baina asko serioago. Amonari ikasi egin nion hasieran, baina hala eta guztiz ere ez nuen nire asmoa alboratu. Gimnasia ritmiko lan asko eta esfortzu asko jarri nituen, eta lanaren ondorioz lorpen handiak lortu nituen. Urteak pasata, adin nagusia izan nuenean, gutxinaka zirkura gerturatzen joan nintzen. Izan ere, oraindik gogoratzen nintzen zirkuko lehenengo aldiarekin. Inoiz sentitu ez nuen poza eta inspirazioa sentitu nituen. Nire tokia zirkoa zela benetan ikusi nuen garbi-garbi. Hori eta gero, zirkuko teknikak ikasten hasi nintzen. Nire andereñoak beti esaten zidan. Akrobazietan eta zintzilikako oihaletan oso ondo modelatzen zara. Eta klaseko hoberena zara. Nik uste espezializatzen bazara horretan, arrakasta handia edukiko zenukeela. Eta horrek beti animatzen ninduen. Azkenean, akrobazietan eta zintzilikako oihaletan espezializatu nintzen. Eta sortez, teknikak oso azkar ikasi nituen.
oroitzapen horiek alde batera utzi eta nire onera bueltatu naizenean, zintzilik nagoela ohartu naiz. Zirkoren erdian, publikoa begira dudala. Konturatu naiz hor daudela nire gurasoak esaten. Hau pairati, ederki egingo duzu, animatu naute amak eta aitak. Onaino iristeko pasatu dudan guztiari buruz pentsatu dut, arnasakon bat hartu eta azken jauzi egiteko prest nago. Begiak ireki indarretago guztiekin jauzi kiribilkatu egiten du, baina ez da nahikoa izan. Behatzi erakuslearekin trapezioaren egur marroi leuna ukitu du. Beldur galantaz sentitzen ari naiz ezin naizela heldu jakiterakoan. Koldo nire txikitako laguna da, eta behar dudanean beti prest dagoena. Orain, zirkoaren pistaren alde egin batean. Momentu honetan bio begiradak elkartu egin dira, eta nire aurpegian beldurra nabaritu egin du. Garrasika laguntzen eskatzen diot. Koldo, lagundu! Orain noa, Irati. Erortzen ari naizen bitartean, nire bizitza guztia burutik pasatzen ari zait idurien bitartean. Aldi berean, maite ditudan pertsona guztiak gogoratzen ari naiz. Baina ez dago atzera konturik, lurrera eroriko naiz. Halako batean, erori naiz. Ai ama, Irati. Eta eskerrak sarean zegoela. Eskua sarearekin kateatuta gelditu zait. Eta, atera izan nahi dudanen, min hartu dut. Sarean etzanda nago, burua ilargian daukat. Publikoaren ahotsa entzuten dut oso urrun. Bakarrik, Koldo, nun zaude? Begiak ireki eta Koldo niregana korrika datorrela ikusi dut. Nire laguntzen didan bitartean, zirkuko medikoak lasaitzeko esatzen zidaten. Ai, ze mina! Ondo alzaude? Ez, mina asko daukat, eskomotora utzi dudala uste dut. Mugitu ezakezu? Ez, ezin du mugitu, ai! Bagian, erradietako bita hautsi dituzu. Espero dut ezetz, hilabete asko egongo nintzateke lesionatuta. Esango nuke pare bat hilabetetan, ondo egongo zarela. Zurekin medikura joango. Ados, eskerrik asko, Koldo. Publikoaren zurrumurroak entzuten ditut. Anbulantzia iritsi eta kanbilan daramate medikura, hau esaten digute. Lasai, 2 hilabetetan ondo egongo zara. Momentuz ezingo duzu inongo esfortzurik egin. Erradiografia dozera eta ingo zute. Bai, eta egun pare bat hemen pasako dituzu. Bale, mila esker. Eta orain pentsatzen jarri eta zer gertuko da gure amets guztiekin. Da berriz izango gara, zoriontzu, edo zein herriko haizetan. Zirku berria sortzarena estereotipoak apurtzen saiatzea. Zorionez, hilabete gutxira erabat sendatu naiz. Etxeguetan ondo nabil Koldorekin batera. Emanaldi askoko bira dugu zain Euskal Herrian zehar, Beasain, Donostia, Tolosa eta bat. Eta eskonbultura sendatuta daukat. Orain zirkoaren aldeko borrokan elkar indartsua bihurtu da. Diru gabe baina izarrak